Bilboko askapeñako batzako kideak, ez dakienaren zat, Espainiako auzitegi nazionalak eskatu du ilegalizatzeko Bilboko konpartsa hau, eta onera etorri dira guk nahi degulako gure elkartasuna adierazi. Eta pentsatzen degulako jai herriko hien bitartez internazionalismoa sustatzea ez dala delitua, ba, gaur berai eskintako eguna da. Bueno, Bilboko askapeña konpartsaren izenean mila esker piratei elkartasun eguna hau antolatzeagatik eta guri gonbidapena egiteagatik Bilbotik Donostira etortzeko. Estatu imperialista batek Euskal Herria zapaltzen duen bezala, estatuko beste herriak zapaltzen dituen bezala eta munduko beste herriak zapaltzen dituen bezala, ezin du onartu balan internazionalista egitea, ez urtean zehar eta ez da jai eremuan ere. Beraz, ba hori, jai herriko jen alde eta internazionalismoaren alde, gora askapeña! Gora jai herriko jak! Gora piratak! Gora! Mila esker, benetan!